Eskerrik asko, eta bereziki eskerrik asko gonbidapenaren gatik. Beste behin aspaldi leheno kalkulatzen jardun gera, noiz izan zen, baina behin da 16 bat urte edo izan nintzen eta oso gogoan daukat, egun ura, eta nola hartu ninduzuen orduan. Imaginatzen dut, hemen zaudeten guztiak, irakurleak zeratela. Ikusten ditut baita ere idazleak badirela tartean. Eta idazle batek idatziko ezagitzen gizue, baina denok idazleak bagina bezala. Nolabait, irakurle izaterakoan ere, irakurleak egiten duelako lan bat, irakurle saiatu batek egiten duelako lan bat, irakurtzen dalik den hartan, imaginatuz baita ere beste espazio batzuk, beste kontu batzuk, eta beste sugerentzi batzuei ari emanez. Eta hemen, gainera, irakurle asko dago ikasia hemengo liburu dendari esker eta saiatua. Beraz, idazletik idazlera. Eta izenburua eman behar izatzen zaio, beti ere itzaldiei, eta nereak izena du, hizkera literaturaren kolore. Beraz, hizkera zarituko naiz. Kolorea da pinturaren giltza. Koloreen, koloren azketen, testuren, tonalitate distiratsuen edo mateen erabileran eta banaketan dago, kuadro bakoitzaren mamia, ez dago beste sekreturik. Komentzituta baldin banago, hizkera dela literaturaren kolorea, hizkuntzarik gabe ez dagoela literaturarik, etengabe egon behar daukat hizkerak, lengoaiak ematen dizkidan aukeren peskizan. Ezer idatzi aurretik, idazten ari naizenean, idatzi eta gero zuzenketen orduan, liburu batetik besterako tartean, beti irakurtzen, beti adi. Hizkera ez da soilik hiztegia, sintaksia, baliabidea retorikoak. Bada baita ere, hizkerarekin lor daitezkeen erritmoa eta musika. Berdin dio obra novela bat den ala poesia. Berdin dio, baita saiakera bat denere. Baliabide literarioekin landutako hizkerak, saiakera bat literarioa bihur dezake. Hizkerak urrutiratzen du testu akademiko soila izatetik. Konta ezinak dira, liburu baten prozesuan, hizkerak eman behar izaten dituen erantzunak eta jiraueltak. Ez legoke, kontabilizatzeko modurik. Idatzi nahi dudanarekin dute zer ikusia, erabili nahi nukeen euskerarekin. Biak dira batera. Zer idatzi nahi dudan, ark markatzen dit nola. Biak dira batera. Zer idatzi nahi dudan, eta alderantziz, hizkera erabakitzen ari naizelarik, hartzen ditudan erabakiek, eragin egiten diote kontatu nahi dudanari. Metafora hon batek, kontatu nahi nuen zerbait aldatu dezake, edo desbidatu ere bai, edo ordu arte idatzi nuena baztertu ere bai. Alderantziz ere bai, kontakizunari eman nahi diodan giroan, metaforak ez du agian ezer pintatzen. Hizkera eta edukia, biak kontaktuan bihurtzen dira kontakizun eta hizkera. Ez dira independenteak. Bakoitza beraldetik eta biek batera eragiten dizkiguten aukerak, neurtzea eta arazoa gainditzea da, testu literario bat idaztea. Horra bada trama eta hizkera. Bi lan, bi burua uste, baina bat eginda beti. Elkarrekin, erritmoa, tonua, lexikoaren eta sintaksiaren arnasa, kontakizunaren arnazarekin bat eginda. Trama eta aria bilbatzen aritu etengabe, esaldi hau atzera eraman, ura aurreratu, eszen hau bizkortu beste ura sosegatu, sosegu hitza erabili gabe.
Bizkortasunak bere erritmoa du. Abaildurak ibilera abaildua eskatzen dio paragrafoari. Hitzek orain arte ez bezalako trenpua erakutsi behar lukete une giltzarri honetan. Muturreko bat eman monotoniari. Tramaren mamia definitu, egokitu, landu, garatu. Aldi berean, hizkera definitu, egokitu, landu, garatu. Trama eta hizkera. Biak gauza bera dira? Ez, baina elkarrekin dira. Eta elkarren arteko loturaren egokitu zenak, bihurtzen du idazki bat literario. Aukera xehenetan asmatu izana da prosa on baten sekretua. Baina prosa landua personala onartua duen idazle bati, konfortori etzaio aski. Urrengo obrarekin lortua duen estiloa egokitu beharko du berriro. Egiten dakiena malgutu eta buruan darabilen ideia berriak eskatzen duen aire berria eman, edo ematen saiatu. Eta saiatu baitere ez burutik entzen Ingeborg Bachmannek zioena. Arriskurik gabe idaztea, baliorik gabeko literatura batekin, aseguru kontratu bat egitea da. Eta ez dut uste idazleok, idazle batek, aseguru kontratu klasortakoek beharrek izaten duenik. Hizkera ez da zerbait emana, egina, malgutasunik gabea, betirakoa, bariazioak behar ditu, aldaketa, bide berriak. Hizkera biziri dago, guk bizi ematen badiogu. Ugaria izango da, ugaritasuna ematen badiogu. Sobran dakizue, esaten ari naizena, errezagoa dela, predikatzea, betetzea baino. Askotan, zerbaiten bila zabiltza, ez dakizu ondo zeren, eta azkenean etxi egiten duzu, eta beste bide bat hartu. Inok ez dizu konturik eskatuko, izatekotan ere, zuk zeure buruari. Hori esan ordez, beste ura adiraziko diat. Itzultzaile batek ezin du horrelakorik egin. Beste hizkuntza batean dagoena euskeraz esan behar du. Ordu arte euskeraz inoiz esan ez bazen ere. Idazleok baino urrutiago iristen da itzultzailea. Eta horretan pentsatze hutsa, estimulo bat izan liteke, izan behar luke, idazle ontzat. Beste arrazio askoren artean, badakigu zergatik den itzulpena beharrezkoa. Itzultzailek, euskeraz inoiz esan gabeei, edo inoiz planteatu gabeko arazoi, eman behar diete irten bidea. Ezin dute atzera egin, soluzioa aurkitu behar dute. Askotan, betegarria eta oso zuzena ez den irten bide bat, baina irten bide bat eman behar du eta bilatu behar du. Alduen zuzenena eta alduen betegarriena. Itzulpenak, beste kulturak ekartzen dizkigu etxera. Etxean ezagutzen ez ditugun esateko erak. Guk desberdin esaten ditugunak edo inoiz esan ez ditugunak, baina hemendik aurrera igual esaten hasiko garenak. Eta itzulpen on bat irakurtzen ari zarelarik, kikildu ordez, buruti pasatzen zaizu, asmo horien itzultzaile izan barko zenukela ia hitzez hitz. Kikildu gabe, irtenbidea, irtenbide bat, usaindu arte. Baina ez gara denera iristen. Baina itzulpena kontrapesu dugu. Estrangeriatik ezagutzen ez ditugun disko zahar eta berriak ekartzen dizkiguten lagunak dira itzultzaileak. Hizkeraz, bi adibide euskaldun. Euskaldun, bat itzulpena, euskaraz dago, beraz, bi adibide euskaldun, bestea euskarazkoa. Hizkeraz diodanak berdin balio du, testu barroko bat idatzen nahi bada, edo Nobel existentzialista batekin saiatu nahiko banu. Hizkeraz diodanak berdin balio du, Nobela poliziako baten bidetik joan izan ez gero. Eta lehen, esan ditut gauza bera, baita saiakeraren gatik ere.
Bi obra aipatuko ditut oso desberdinak, labur-labur. Antzerkia da bat, novela bigarrena. Euskerara ekarritako itzulpena da bat, euskerazko originala bestea. Bata, Joan zen mendi erdikoa da, bigarren mundu gerraren ostekoa. Bigarrenak ez ditu oraindik bi urte bete. Lehen obra, Samuel Beketen Godoten Esperoa. Juan Garziak, euskerara ekarria. Obra hasten da, lau hitzeko dekorazio ohar batekin. Argibide neutro arrunt, ekonomikoarekin. Landabide bat, zuhaitz batekin. Kito, lau hitz besterik ez. Ja atmosfera, hasi zaigu antolatzen. Ekonomia osok esaldi horrek ematen dio hasiera liburuari. Lau hitz horien lakonismoa eta ekonomia izango dira obra guztiaren tonua. Denbora oso osuan. Beketek lakonikoa izaten segituko du bere beste obretan ere, baina beti modu desberdinetan. Ostasun narratzailea eskaintzeko beste prozedura estilistiko batzuk erabiliz, egokituz, berrituz. Estilo beti bera, baina beti berritua. Itxasoa bezala. Alagia, beti bera, beti berritua, Valerik metafora erabiliz. Landabide bat beraz, zuhaitz batekin. Izenik ere ez duen zuhaitz bat, bizitzaren landabide galdu batean. Beketen Godoten Esperoan, obraren antzezpe guztietan, munduan eman diren guztietan, oso antzeko zuhaitz bakarti ia rostori gabeak ikusi izan dira. Jardun naiz, hainbat eta hainbat argazki begiratzen, eta denetan dira oso antzekoak. Etzaigu esaten, zer arbolak lase den. Dakigun guztia da, arbolak norabideri gabea duela existentzia. Dakiguna da, norabideri gabeak garela gu ere. Beti Godoten Esperoan, Godot noiz agertuko. Vladimir eta Estragon, bertako bi pertsonai nagusiak, testu guztian Godoten Esperoan egon ondoren, honela bukatzen da obra. Godoten Esperoan egon ondoren. Vladimirek galdetzen dio lagunari, orduan martxa, agertzen ez delako, orduan martxa. Eta Estragonek erantzuten dio, goazemak. Eta bukatzen da akotazio batekin, ez dira mugitzen. Hori dana, estilo bat gabe, izkerari bat gabe, ezin da sortu. Giro hori eta esaten ari dan guzti hori ezin da sortu. Bai, tipo bat, bi tipo, hiru tipo, jangoiko edo otedan baten zaida ote, ez dakizat da, baina ez dezu esartxero lortzen, testuak lortzen duena. Akotazio batekin hasten dena, akotazio batekin da bukatzen. Arbola bezala, bi pertsonaiak ere ez dira mugitzen. Norabideri gabea dute bizitza. Izkerari gabe ez legoke Godotik, Godoten Esperoan egoterik. Ez, izkerez da zerbait emana egina, malgutasunik gabea betirakoa. Bigarren adibidea. Eider Rodriguezen eraikuntzarako materiala novela. Izkeraren tonuen, trenpuen, erringuen mosaiko bat da liburua. Oso ondo neurtu eta jasotako eraikin bat. Autoreak, ia hasieratik abisatzen digu, kalkuluek zer garrantzia duten arkitekturan. Gutxi asko, idazterakoan bezala. Izkerari gabe, kalkuluri gabe, ez dago trama bat jasotzerik. Bana dezadan, eraikuntzako materiala hiru partetan. Etxe baten hiru osagarri balira bezala. Lehen da bizi, etxe atariko izena. Liburuaren izen bera.
eraikuntzarako materiala. Pista bada, baina irakurleok lehendabiziko aldiz irakurri genuenean testu titulu hori ez genekien ezertxore. Zer arraio ote da eraikuntzarako materiala hori. Liburua zertaz dijoan jakin gabe, nek ez asmadaiteke izenaren intentzioa. Bigarren pausoa, eraikuntzaren bigarren partea. Laizte jakingo dugunez, nobelako familiak eraikuntzarako materialen almazen badu. Etxe bat hornitzeko, esaten du autoreak, etxe bat hornitzeko behar den guztia saltzen dute. Eta almazenean dituzten material desberdinen zerrenda bat egiten du autoreak. Ez noski exhaustiboa, baina bai luzea. Teilak, porlana, bareak, area, adreliuak, argiak, erretenak, oial asfaltikoa, zeramika, salamandra, konketak, bainerak, komunontziak, txorrotak, esku oialak, zintzilikatuak, esku oialak, eta gehiago segitzen du zerrendak. Zertara dator zerrenda. Baina ardezagun zerrenda, hirugarren pausora iristeko gonbidapentzat. Zerrendaren alde denotatiba hori begiratzen badiogu, almazenaren deskribapenean sartzen den materialen zerrenda hutsa da, besterik ez. Ze bat, inspektore bat etorri izan baliz bezala, eta kontakizun batekin izan balu bezala, ze, berdin, besterik ez. Baina alde konotatiboari begiratuta, nobelaren eraikuntza sari da idazlea. Jada, erabiltzen hasita dagoen material heterogeneaz, hau da, hizkeraz, estetikaz, erritmoaz, tonu eta kiro aldaketez, idazketa erregistro desberdinez, isiltasun unez eta hitza beharreko duten momentuez. Testurik testura bitarteko jauziez, puzle baten antzeko egitura hartzen joango den estrukturaz. Beraz, liburuan zehar, hiru elementu horiek garbi jartzen dute idazlearen asmoa. Idazten ari naizenak eta kontatzen ari naizenerako behar nituen arkitektura bat eta behar nituen arkitektura hori osatzeko eta borobiltzeko elementuak. Horra, beraz, hirugarren pausoko eraikuntzarako materiala. Aitaren ganako maitasun urruntasun sentimentuak aitortzeko orduan, beste aitorpen bat egiten digu egileak. Liburuaren eraikuntzarekin zerikusia du bete-betean. Idazle batentzat, normalean, sekretuetan, sekretuena izaten den kontu bat. Ozak, zure kontu, ez ja personalez baizik eta zure alostegiaz hitz egitea. Idazleok, arostegia deitu izan diogu obra baten antolamenduari. Eider Rodriguezek idatzi nahi duen kontakizunarekin lotu du baliabide literarioen multzoa. Eta almazen familiara deskribatu duen zehaztasunarekin aritu zaigu obran zehar bere almazen estetikoaz. Obra honetan ageri den almazen estetikoaz, noski, beste urrengo batean, beste zerbait egingo baitigu seguru. Kontatu digun historia eraikuntzarako materialek bihurtu dute zaurgarri eta aldi berean unkigarri. Matela hori gabe, elitzateke zaurgarritasun hori, unkigarritasun hori egongo, beste zerbait litzateke, baina hori ez, liburuan dagoena ez. Hezkuntza sistemaren arabera, ondo idaztea, gramatikaren galbaetik pasatzea da ia txikitatik. Ondo idaztea, modu bakar batean idaztea da eskolarentzat, sistema ezitzailearentzat. Oso sistema tirano batetik askatu behar du idazleak. Euskararen kasuan, batuaren garapenak eskatu digun disiplina espartanoak areagotu egintzigun morrontza. Obsesio gramatikala txertatu ziguten. Obsesio gramatikalak bizi gaitu. Eta noski, nire nago gramatikaren premiaren kontra jartzeko, beharrezkoa da gramatika ondo ezagutzea. Baina, esklabutzari gabe.
Estetikak, imaginazioak, hizkuntzaren senak, koloreak, sentimenduen espresioak, hitzaren gustuak, apenas duten tokirik irakaskuntzan, ez txikiekin, eta zer esanik ez, eldusiagoekin. Nunbait, gora bera horiek, amalago goteko nazka mutil batei, ez txaskio bateri interesatzen. Eta, sarri esaten da bezala, itzori, ez de euskaltzen diaren iztegen agertzen. Hala esango dizu, zuzentzaile bate baino gehiagok. Immortal ere ez du jasotzen. Baina mortal hitzaren lau adiera ematen dizkigu segidan iztegi berak. Ez du exibizio jasotzen. Baina exibizionista bai. Misterioak. Horrelako gutxuneak eta anedotak gure artean nahi beste. Zalea gara alakoak bilatzen. Baina auzia lexikoaz harago doa ordea. Estetika imaginazioa hizkuntzaren zena eta abar aipatu ditut orantxe. Eskolak hizkuntzaren gozoa transmititzen ez badu. Irakatsi behar den guztiak monotonia badu tonu nagusi, euskerak presente zaila izaten segituko du. Euskaldunok ere, halaxe. Hala ere, etorkizuna beti urruti baitako, eta ez baita sekula santan iristen, nahiago gaurkoari begiratu nahiko lan ematen diguetan. Neurosi linguistikoa. Idazle italiarra neurosolinguistiko batean bizi da beti edo ia beti. Idazle italiarra. Erabili nahi duen hizkera asmatu behar du, ia zertaz idatzi nahi duen asmatu baino lehen. Italian, oinarrizkoa da hitzarekin gorde behar den harremana erabakitzea. Ez soilik poetarentzat, baita prosan ari denera entzat ere. Literatura italiarrak, beste literatura moderno askok ez bezala, poesian zeukan eta dauka bere gravitatearen ardatza. Poetak bezala, prosaz ari den idazle batek, arreta obsesiboa eskintzen dio hitz bakoitzari, eta prosan legokeen tonuari. Testuan, testuak italiar dioen toki guztietan, euskal jarri, eta primeran egokitzen zaigun hausnarketa da. Hausnarketa hori ez da nirea, baizik eta irakurudan hori ez da nirea, baizik Italo Calvinorena. Eta italieraz esaten dituenak, berak esaten ditu, ez nik. Eta horri erazten bat diot, italieraren eta dialektoen arteko harreman zaila, gaur egun ere bizi duten harreman zaila, motibo gehiago, dialektoak diodan tokian, nik euskalkiak entzuteko. Gero eta gehiago ari gera urruntzen euskalkietatik. Zer ikusirik ez bagenu bezala batuak eta euskalkiek. Besteak beste eta adibide jartzen dut, 20. mende hasierako lapurtar literaturatik, 19. mendeko literatura bizkaitarretik. Adibideak besterik ez dira. Garai batean, asko mintzatzen ginen homologazioaz, modan egon zen, baina desagertu zen. Erabat desagertu dala iruditzen zait. Zerk markatzen du homologazio literarioen eredua? Zerk homologatzen gaitu literarioki? Alboan ditugun hizkuntza nagusiek, horiek bakarrik, mendebaleko kanonak, alegia, ingelesez, frantsesez eta gaztelaniaz idatzitako lanen ereduak. Ez dugu Europan bertan gure egoerarako beste kanonenik, beste lurraldeetan, edo geurera etorriz, euskalkien txirbilak gereugen atzea ez alitzateke homologazio importantea gure komunitatearentzat. Etzegoen mundu bat sortzen saiatzea da
hizkera bat sortzeko ahalegin oro. Idaztea ez da, errealitateari bizkarra erakustea. Joyce parafraseatuz, errealitatea aldatu ezin dugunez, aldatu dezagun ikuspuntua, aldatu dezagun begirada. Alegia, errealitatea hitz egiteko, hizkera dugu lentea, hizkerak egiten digu antiojo lana. Ez dugu errealitatea aldatuko, baina agian bai, honi edo ari begiratzeko modua. Eta agian hori zebera gertatuko zaio irakurleari. Novela edo poema bat irakurri, eta horra non somatzen duzun, zerbait gertatu dela zure baitan. Zure begirada ez dela irakurtzen hasi zineko begirada hura bera. Irakurri eta irakurri, hizkera egoki baten peskizan, erritmoa, musika, hiztegi mota, sintaksia. Hori da, idazterakoan gehien interesatzen zaidan dokumentazioa. Eta dokumentazio hori ezin dezaketa aurkitu, ez bada tradizioan, orain arteko idatzietan, euskararen, euskalkien ere, mosaiko den orotarikoan. Orotarikoan esaten dut, laburbiltzagatik hitz batekin. Idazle batek darabilen hizkuntzak eusten ez badio obra bati, edukiak ere ez dio eusten. Nagore Tolosak itzulitako, poesiak aierak liburan itzulitako Ingeborg Bachmannen poema batek ala dio. Itzok, zatozten nire atzetik, ez zerren betiko izan ez dadin, ez itzekiko irrik hau, ez da esanaren kontra esana ere. Bukatzera noa. Jo dezagun gorago. Horixe esaten dio horixek, Lizardiri gutun batean. Jo dezagun gorago. Euskararen eta literaturaren alorretan gorde beharreko exigentzia ari zaigu. Jo dezagun beti gorago, ez dezagun etxi. Ez dezagun biharko utzi gaur egin beharrekoa. Baina alde positiboak ere badaude. Askotan pentsatu izan dut, 16 urterekin poesia edo ipuina gaztelaniaz idazten zituen gazte hartaz, ni nintzen gazte hartaz. Gaztelaniaz idatzen segitu izan banu, ez nuen inundik ere, euskararen autu egin osteko plazerra ezagutuko, historiak azmatzeko orduan, hitzekin eta esaldiekin saltzeatzen, esperimentatzen, deskubritzen, bidean topatzen dituen zuloak betetzen. Literatura ere bai baita, gurea bezalako hizkuntza batean endemaz, komunitatean eta komunitatearentzat egindako zerbitzuko lana. Mila esker.